Bueno, ba, lasterketa berriz ere neikat gu baino indartxoago ibili da. Iesaldian bi sartu dituzte eta ni izan naiz taldeko bakarra, beraz kaina eman didate, baina bueno. Baina zu fuerte pozik egindako lanarekin eta bueno, horrekin gelditu behar gara eta aldi izan duguna egin dugu eta listo, ya, horrekin. Eta urtea nola baloratzen? Ba, txezan nuen bezala nahiko positiboa izan da, talde guztia oso ongi aritu gara eta nabari da denak dugun harremana.